Egunon, badakizue denak, gaur iraitzen omenez, elkartu geha hemen, iraitz gure artean, gure oroimenean, gure bihotzean jarraitzen dulako, bizi-bizirik eta jarraituko dulako. Gaur hemen egingo ditugunak, beak oso gustokoak zituen ekintzak izango dira, gure artean elkarrekin ingo ditugu, lagun artean, beak asko istimatzen zuen, lagun artean ibiltzea, hoi badakigu denak. Berak, jakin mina handia zuen, asko gustatzen zitzaion ikastia, beti zegoen prest. Natura oso gogokoa zuen, bere alde egiten zuen beti, altzun guztitan. Laubidieta inguruan oso gustora ibiltzen zen, han lehenengo mailan hasi zen eta 6. mailan hor bukatu. Bide hontan denian beti gustatzen zitzaion, ze gauzak zeuden ikustea, zaintzea, eta horregatik lehenbizi ingo duguna da bere izenean zuhaitz bat landatu. Hola modu hortan, era hortan gurekin jarraituko du hemen Laubidietan. Landatu ingo dugu. Botatzen igual, zapizka bota. Oiga, barrua bota, Orain, landatu egun zuhaitz hau, sagarrondo bada. Guk sagarrondo aukeratu dugu, berari gustatzen zitzaion bezala, hostogorria dituelako. Eta udaberrian lore asko eta politak ematen dituelako. Orain, bukatzeko abesti bat abestuko dugu. Bera, oso ala irifartxu egoten zen beti. Gurekin barrasko botatzen zituen. Eta seguru orain dagoen lekutik oso ala entzungo duela. Abestea ere asko gustatzen.